gizon eta emakumeen arteko harremanetan edo bueno, pertsonen arteko harremanetan eta ez etustestare aurrera pauso handirik eman direnik, ze bueno, azkenean eredua berdin-berdin mantentzen delako eta berrindartzen delako. Hau da, nik egoeran ez dut ikusten mejora handirik. Inkluso esango nuke emakume askoren bizitzak okerrera indula. Baina ni optimista naiz borrokan. Hau da, mugimendu feministak edo borroka feministan. 10 urte hauetan egin dugun ibilbidea eta gaur egun nun gauden aztertzen badeu, hor egon diala aurrera pauso batzuk izugarriak. Eta sortu ditu bereziki batera jotzeko espazioak asko, abortuarekin adibidez, 2007an berriro Euskal Herriko mugimendu feminista guztia ateratzen da, horrei erantzun bat emateko 2008an danak batzegea, topaketa jardunaldi feminista batzuk antolatzeko, 2009an berriro kapasagea kalera atera, baina egia da mugimendu feministak kontatzeula oztopo oso handi batekin, ez da dela berdintasunean bizi garen premisa faltsu horrekin. Feminismoa da matxismoaren kontrakoa, feministak zarete gizonen gainetik jarri nahi dezuen mugimendu bat, hori oraindik badao eta ez dakit ikastetxatara baldin bagoaz, oraindik badao baten bat hori soltatzeuna, edo instituzioetan lagunean dauden politikari askok oraindik hori sentitzen dute, berdintasunaren alde bai, hori ja inorrek ezin du ukatu, orain dela 15 urte jende asko zeon ukatzezuna hori, izatezuna emakumen papera hau da, hori ja aurreratu dugu hortan, baina berdintasuna bai, baina jendartera aldaketa ez. Baina guk nahi duguna da, hemen existitzen dian egitura patriarkal guztiak irauli, eta hortarako sistema guztia irauli behar da. Sexuen arabera antolatzen ez den jendarte bat ezin dugu imaginatu ere egin. Horrek beldurra emateu, baina beldurra ematen dio eskuinari, baina beldurra ematen dio ere ezkerrari.